Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ezagun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur abenduak 27 dugu asteartea, astelena jai eguna izan genuen eta gaur hasi dugu astea. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz pasa dituzu gabon egun hauek? Oso gustora, ezta? Bai, astelena gainera jai edukita, ezberdin hasten dugu astea, ezta? Zuk ere ongi pasatzen nuen? Bai, oso gustora. Badakizu egun hauetan esaten dugun moduan, jan eta edan, eta oso gustora familia artean eta lagunen artean ere, beraz oso egun bereziak. Baina bueltan gaude berriz ere, eta gaur ere izan ditugu bi gonbidatu oso berezi, Baztan aldetik etorri dira biak, Elizondotik. Bata Amaia Elizagoien da, bera ipuin kontalaria da, eta berarekin elkarrizketa egin dugu, baina Olatz Intziartek ere lagundu dio gaurkoan Xaloaraino, bera gitar jolea da eta abeslaria ere, eta Amaiarekin batera gitarra jotzen du Amaiak sortutako eta moldatutako ipuin batzuetan. Beraz, biak izan ditugu eta elkarrizketaren bukaeran gainera ipuin bat kontatu digute. Gainera ez da ez aurrentzako, ez gaztentzako, pixkat publiko guztientzako ipuina izan da eta oso polita gainera. Beraz, moldaketa bat ere badela kontatu digute eta oso gustora egon gara beraiekin, ez? Olako elkarrizketa berezian. Bai, originala. Bai, hori da, bai. Oso ongi. Gero, esan behar dugu gaurkoan ere bi film labur ikusteko aukera izango dugula. Pasaden astean azaldu genuen, Kontseiluak abenduaren 16an film laburren lehiaketa antolatu zuela Iruñan, Golen zinemetan, eta gaurkoan ere horietako bi ikusteko aukera dugu, ezta, Larraitz? Horixe da, geroxeago kontatuko dizkizuegu horren inguruko xehetasun guztiak, izan ere oso laburrak dira, eta horre izenburu eta egileak nabarmenduko ditu. Oso ongi, saioari hasiera emateko beti bezala, efemerideak. Gaurko gure lehenengo efemeridean Darwin ekarriko dugu gogora, izan ere 1831 urteko abenduaren 27an Darwinek HMS Beagle izeneko 255 tonako eta 10 kainoiz hornitutako bergantin sendo eta txikian bidaia hasi zuen. Itsasontzian eginiko bidaiak 5 urte iraun zuen eta hidrografia aztertzen zuen bitartean Darwinek lurreko animaliak, landareak eta geologia aztertzen zituen. Gaur bezalako egun batean, 1981 urtean, Fried Green Tomatoes edo euskaraz tomate orlegi frigituak izeneko filma estreinatu zen. John Abnett estatubatuar zinema zuzendariaren drama filma da, Fanny Flagg idazlearen Fried Green Tomatoes at the Whistle Stop Cafe idazlearen eleberrian oinarritua. Efemeriden ondotik, goazen orain egunkarietako azalak errepasatzea. Egunkarien analisiarekin hasteko, goazen Diario de Navarrarekin, ez da, Larraitz? Hori da, Maria, ikus dezagun ze kontatzen dugun gaurko Diario de Navarraren azalak, lerroburu nagusiari dagokionez hauxe da aipatzen digutena, Gabonetako denboraldiak antxetateagatik emandako kontsulten igoera eragin du. Oraingo eskaria eta udaberrikoaren kopurua antzekoak direla esaten digute, eta geroz eta jende gehiago bizi da bakarrik eta gogorragoa omen da hori mediku baten ustez, adierazpen batzuk ekarri dituzte azalera. Hori lerroburu nagusiari dagokionez, gaurko argazki nagusian gai alaiagoak, nafartar bat Microsofteko guruen artean. Mar González, Franco 31 urteko etxauriarrak etorkizuneko aurrerapenak aurreikusiko ditu epe ertain eta luzean. Eta hortxa ageri zaigu Mar González, Seattleko Microsoften laborategian, oso pozik. Diario de Noticias egunkariko azalean gaur, lerroburu nagusian Nafarroako informatika delituak laukoiztu egin dira 2 urtetan. Internet bidez eginiko iruzurra da gehien errepikatzen dena.
Eta Bekaldeko argazkian Errusiak atentatua baztertu du, erreskate taldeek hegazkinaren hondakinak aurkitu dituzte itsaso beltzean, eta kandelak eta loreak piztu dituzte Sotxi izeneko lekuan. Bestelako gai batzuk protagonista nagusi gara egunkariko azalean, lerroburu nagusiari dagokionez EPPK, hau da Euskal Preso Politikoen Koordinakundeko zuzendaritzak bide judizial berriak erabiltzea proposatu egin du batasun eta babes herritarrarekin. Preso bakoitza kala ere erabakiko du zein bide legal erabiliko duen. Hori lerroburu nagusiari dagokionez eta beko aldean argazki nagusian nazioarteko politika kontuak Israel kolonietan tematu da barkatu, naiz eta zigor gehiagoren beldur izan. Nazio Batuen erakundeak kolonien bukaera ebatzi zuen Palestinar lurraldei dagokionez eta Israelek bertan duen eraginari dagokionez. Bertan argazki honetan Amona kokaleku ilegaleko protesta bat ikusi dezakegu argazkian Israeldar banderarekin. Eta berria egunkariarekin aurrera egingo dugu, bi berri nabarmentzen dira gaurkoan, Goikaldeko argazkian kalera-kaleraren ekitaldia, asteburu honetan Usurbilen, 350 plater huts jarri zituzten eta lerroburuak dioen bezala aukera juridiko guztiak baliatzea proposatu du Euskal Preso Politikoen kolektiboak. Gogoetan ari da Euskal Presoen kolektiboa eta zuzendaritzak txosten batean proposatu du bakoitzak erabakitzea legezko zein bide hartu bi mugarekin, damua eta salaketa, urratsa egiteko funtsezko jo du babes soziala. Eta Bekaldean Paul Bilbao ageri zaigu, Kontseiluko idazkari nagusia, bere hitzetan atxikimendu eskaerak iristen ari zaizkigu, beraz indarra hartzen ari da proiektua. Protokoloa barkatu. Eta bukatzeko ikus dezagun zenolako azal atera duten Euskal Herria irratiko lagunek, batetik Amiguri Mis eta Kakorratz lana ikastaro euskaraz eskainiko dela argitaratzen dute, hortxe dugu arduraduna, hor mikrofona artean, eta bestalde batetik Anariri elkarrizketa egin diote, izan ere baluarten izan zen abenduaren 26an, eta hortxa ageri zaigu Peio Arginarenarekin argazki batean. Hori da, bestela ere eguberri kontuak ere gaurkoan, Kafe Zentral antzokia lepo beteta olentzerori ongi etorria egiteko, jende ugari bildu baitzen hor ikuskizun horretan. Aroztegiaren inguruko beste berri bat ere gaurkoan, Aroztegiaren inguruko galdeketaren emaitza onartzeko eskatu diote 10 alkatek Nafarroako gobernuari. Hortxe dugu irudian momentu horretako manifestazioa, ez? Hortxe pankarten atzean. Eta hauexek dira gure gaur arratsalderako proposamenak gure gaurko agendan. Eguberriak 2016 musika kalean Corazón de Jesus parrokiako abesbatzen elkarteak kontzertua eskainiko du, gaur abenduak 27 asteartea, arratsaldeko 6:30 hasita eta udaletxe plazatik irten da. Eguberrietako ekimenen barnean gaur tailerra goiz robotikoak eginen da Iruñako Gaztediaren etxean, gaur asteartea esan bezala goizeko 11:00 ordu 2:00. Sarrera doakoa izango da, aldez aurretik izen emanda. Eskuz egindako txartel zorroen tailerra ere eskainiko dute gaur arratsaldean Iruñako Gaztediaren etxean. 6:00 8:00 eginen da tailer hau, sarrera doakoa ere, baina aldez aurretik izen emanda. Eskulan eta arte plastikoen tailerra euskaraz eginen da gaur arratsaldeko 5:30 7:30 Kondestable Jauregiko Zibiboxean. 4 urtetik gorako umeei zuzendutako aktibitatea da eta sarrera 2 eurotan egonen da. Eguberriak 2016 aktibitateen artean gaur kontzertua eskainiko dute Eugenia Etxarren kantu eskolako emakumezkoen ahotsak. Arratsaldeko 7:30 izanen da, sarrera doakoa izango da eta Kondestable Jauregiko Zibiboxean eginen da emanaldia.
Teknologia, robotika, elektronika eta bideojokuen tailerra gaur arratsaldeko 5:00 8:00 Kondestable Jauregiko Zibiboxeko informatika gelan. 7 urtetik gorako umeei zuzendua izango da eta sarrera doainik. Antzerki kontuak gaur arratsalderako ere, Martinak bere istorioa aurkitu zuenekoa antzezlana euskaraz eskainiko du Mauma Teatro konpainiak, gaur eguerdiko 12:00 Zibibox Iturraman, sarrera 3 eurotan eta 5 eta 12 urte bitarteko umeei zuzendutako antzezlana izango da. Tripula ikuskizuna ikusteko aukera gaur arratsaldeko 5:00 7:00 Zibibox Juslarrotxan, Farres Brothers Izia konpainiaren eskutik. Eguberrietako aktibitateen artean hip-hop tailerra Elebitan gaur 5:00 6:30 Mendillorriko Zibiboxean, 10 eta 16 urte bitarteko umeei zuzendua. Sagarrak ikuskizuna baluarten egonen da gaur arratsaldeko 8:00 areto nagusian Lekeitioko musika bandaren eskutik, sarrera 13 eurotan. Eta asteari begirako eta asteburuari begirako ere proposamenekin gatoz oraintxe. Poesia eta ilustrazio erakusketa ikusgai dago urtarrilaren 2 arte Arrosadiako Zibiboxean. Kontraespazioz izenpean egileak Irati Iturritza, Enrique Falcón, Irati Fernández Jabarain eta Paco Ramos Zugasti dira. Hemingway bidaide erakusketa ikusgai dago oraindik Gazteluko plazako karpan, bertan idazle Amerikarrak Iruñan zein Nafarroan igarotako garaietako argazki, testu eta hausnarketak jasotzen dira. Urtarrilaren 8 arte ikusgai. Eta bihar eginen da berriz ere Santas Pascuas jaialdia, Mika P. Hinson eta Maika Makowski ibiliko dira baluarten kontzertua eskaintzen arratsaldeko 8:00. Sarrera aldez aurretik hartuta 16 eurotan aurkituko duzue, txarteldegian bertan 19 euroan. Eta bihar asteazkena Areazko ametsak ikuskizuna ikusteko aukera egonen da Ituke Pintas konpainiaren eskutik. 2 emanaldi eskainiko dituzte, eguerdiko 12:00 bata eta arratsaldeko 6:00 bestea Gaiarre antzokian. Eguneroko agendaren ondotik goazen orain Larraitzekin udalerrietako albisteak ezagutzera. Abenduak 27 dugu gaurkoan, astearte ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko Jose Ulibarrena eskultore eta etnografoak 2016ko txondorra saria jaso egin du, Olentzeroren adiskideak elkarteak ematen du sari hau udalarekin elkarlanean. Jose Ulibarrena Museo Etnografikoaren sustatzailea da, artetan dago eta 12. eta 20. mendeen arteko 10.000 piezatik gora ditu azken 40 urteotan bilduak. Zitadela Gabon hauetan turismo bulegoak antolatu dituen bisita gidatuetako zentrua izan da, abenduak 27, 28 eta 29an bisita gidatuak izanen dira, baita urtarrilaren 2 eta 3an ere. 175 plaza egonen dira osotara. Nafarroako Arartekoak udalaren txostena baieztatu egin du, parte hartze teknikari hautaketa frogetan ez zela aldeko traturik egon baieztatu egin dute txosten honen bidez. Beraz, hau jakinda ezinen da udala auzipetu. Mauma Eidabe Teatroa No Somos Monstruos, Zirika Zirkus Pantarrei eta Asier Kidam izanen dira aste honetako egitarauko protagonistak. Euskarazko egitarauan zine emanaldi bat eta ipuin kontalari bat ere izanen dira gaurtik aurrera. Zitadelan 12 artistarekin 7 hitzordu izanen dira abenduaren 27tik urtarrilaren 4, arte diziplina ezberdinak ikasteko aukera izanen da esan bezala Zitadelan, doakoa izango da parte hartza eta bertan egindako obrak armen aretoan ikusteko aukera egonen da. Eta bestalde, Zibibox sarearekin aurrera jarraituz, Juslarrotxan hitzordua izanen da gaur bertan, un viaje por las costuras de la realidad izanen da gaurko antzerki eta dantza eskaintza emanaldia.
Farres Brothers izia Kataluniako konpainiaren eskutik izanen da emanaldi hau feten saria jaso duena aurten. Iruña alde batera utzi eta asteartero bezala joan gaitezen Berriobeitia aldera. Euskara Berriobeitiko zendean lehiaketa abian da, lehiaketa honetan bertako zendean euskarak duen historia soziolinguistikoarekin loturiko galderak egiten dira. Etxeen izen zaharrak, lekuen izenak, gaztelaniaz oraindik ere erabiltzen diren euskal jatorrizko hitzak beste honen inguruko erantzun gehien asmatzen dituenak 100 euroko opari txartel bat irabazi eginen du. Beraz, aipatutako gai hoien inguruko galderak izanen dira lehiaketako oinarriak, parte hartzeko epea 2017ko urtarrilaren 8an bukatuko da. Eta bestalde, gabon hauetarako egitarau zabala antolatu dute Berriobeitiko udalean, informazio guztia udal web orrialdean eskuragarri duzue. Berriobeitia alde batera utzi eta joan gaitezen oraingoan Berriozar aldera, abenduaren 26an, hau da, atzo bertan Doneztebe eguna ospatu egin zen, bertan goizeko jarduera Kaldezarrean kokatu ziren eta 12etako mezaren ondoren eskamutil nagusien dantza izan zuten. Bestalde, jendaurreko harrera orduak Eguberrietan, Berriozarko udaleko auzo bulegoa abenduaren 26 eta 27an itxita egonen da, baita urtarrilaren 6an ere. Eta bestalde, Berriozarren kirolaren eguna ospatu eginen dute, asteazken honetan abenduak 28 arratsaldeko 6etan Berriozarko entzunaretoan kirolaren eguna ospatu eginen dute eta bertan herriko kirolari eta elkarteen lana aitortuko da. Bestalde, haur eta gazteentzako euskarazko produktuen katalogo berria argitaratu eginda, bertan 0-16 urte bitarteko haur eta gazteentzako produktuak bildu dira, besteak beste musika, filmak, informatika, aldizkaria, komikiak, liburuak, jostailu eta jokoak eta baita gurasoentzako materiala ere. Dena euskeraz izanen da eta katalogo hau eskuragarri daukazue udal web orrialdean. Eta bukatzeko burlata aldera joanen gara oraingoan, izan ere burlata, almanake lokal liburua eskuratzeko aukera ematen digute gabon hauetarako, burlatako pasadizo eta kontuekin osaturiko liburua da. Egilea Ricardo Gurbindo da eta argitaletxea La Miñarra. Eta bestalde, udal igerilekuak modu terapeutikoan erabiltzeko emanen dituen gizarte laguntzak lortzeko deialdi publikoa eta eskaerak aurkezteko epea irekita dago, eskabideak eta dokumentazio udaleko erregistro orokorrean aurkeztu beharko dira, goizeko 8etatik eguerdiko ordubiak eta 4 abenduaren 30 bitartean. Udalerrietako albisteak eta gero, guazen orain lehen aipatu dugun kontseiluak antolatutako film laburren lehiaketa horri buruz hitz egitera, ez da larraitz, gaur beste 2 film labur aukeratu ditugu, zuei eskaintzeko, ez da, zeintzuk izango dira horiek? Hori da, pasaren astean 2 bideo jarri genituen eta aste honetan ere horrekin aurrera jarraitzeko aukera dugu, beraz, gaurkoan garai berriak izeneko bideoa eskainiko dizuegu, egilea Koldo Almandoz dugu, 2014 urtean egindako bideoa da, eta bestalde batetik kontu txikiak kontari, David Bernuesek egindako bideoa da hau, eta 2014an ere argitaratutakoa. Murrizten ahaleginduko den honetan, Ukrainako auzia tarteko badirudi adituen arabera Txinan bilatu dezakela Errusiak datozen 3 hamarkadetarako irteera bere gas ekoizpenarentzat. Etxera bueltan, frankismo garaiko krimenak ikertzen ari den Maria Servini epaile argentinarrak biktimen lekukotasunak jasoko ditu, gaur Elisa eta Julen Kaltzada, Anai Arrebekin baita elkartzekoa Gernika Lumon deklaratze hartze horren atarian, Kaltzadatarrekin hitz egin dugu Euskadi Irratiko Faktorian eta segituan eskainiko dizkizuegu Anai Arrebek esandakoak. Gernika Lumoko udalak lehenbizi eta Juan Carlos Izagirre Donostiako alkateak ondoren bestalde harrera diote egitekoa Servini epaileari eta epailea bera ere entzungo dugu ziurrenik gaur arratsaldean prentsaurrekoa iragarri baitute bere ingurukoek. Amaitzeko Baionan urteroko hitzarmena sinatuko dute Euskararen erakunde publikoak eta Euskaltzaindiak, horren berri ere jasoko dugu gaur Euskadi Irratian. Errepidezaren nagusia nola dago, Ester? Kontuan izateko hainbat puntu ditugu, lehenengoa 63 autobidean
Lapurdin bideatu pasatuta berehala Irunera bidean gogoratu. Istripua gertatu dela aipatu baitere. Apa tuh?
Magazinaren lehenengo zatiarekin bukatzeko berehala segatoz bueltan eguraldiarekin. Gaur abenduak 27 asteartea, lanbroa eta lainoa sortuko dira goizeko lehen orduetan, bai Baztanen eta baita Iruñerrian ere. Zerua hodeitsu egongo da, baina tarteka hodeiak gutxitu egingo dira eta arratsalderako ostarteak irekiko dira. Ekialde osagaiko haizea nagusituko da, egunaren bukaeran hego-ekialderuntz aldatuko dena, temperatura gutxi igoko da, Iruñan 12 gradutako maximak eta -1eko minimak utziz. 11 eta 5 gradu arteko balioak izango dira Baztanen. Nafarroari begiratuta gaur giroak hobera egingo du, lehen orduetan hodeiak izango ditugu eta baita lainogune batzuk ere. Goizak aurrera joan ahala, hodei horiek gutxituz joango dira eta arratsaldean hodei gutxirekin agertuko da zerua. Ekialdeko haizea nahikoa ahul-ibiliko da eta azken orduetan hegoaldera aldatuko da. Eguzki tarteei esker, temperatura maximoek gora egingo dute. Bihar asteazkenean eguzkia eta behe-lainoa izango dira protagonista nagusiak, hego-ekialdeko haizea indartu egingo da eta temperatura maximoek gora egingo dute pikin bat. Eta aldaketarik gabe jarraituko dugu ostegunean, orokorrean zerua oskarbi agertuko da, berriro ere lainogune ugari sortuko da hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperaturan ez da aldaketa handirik sumatuko. Eta hauxe izan da magazinaren lehenengo zatia, orain egunero bezala elkarrizketekin aurrera jarraituko dugu. Zer dugu gaurkoan, Maria? Hori da, lehen esan dugun bezala, gaurkoan ipuin kontari ibili gara gure elkarrizketan. Elizondo aldetik Amaia Elizagoien ipuin kontalaria gerturatu zaigu, berarekin batera Olaia Intziarte ere, gitar jotzailea da bera, eta ipuin batzutan gitarrarekin laguntzen dio Amaiari, eta hori ere ikusteko aukera izango dugu gaurkoan elkarrizketaren ondotik. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Eta opor egun hauetatik bueltan garela, lehen aipatu dugun bezala gai polita ederra daukagu gaurkoan gure gaurko elkarrizketan, ipuinak ditugu mintzagai eta ipuin hauen sortzaile eta gidaria ere edo jostuna, berak dioen bezala, Amaia Elizagoien. Arratsaldeon, Amaia. Arratsaldeon. Zuk esaten duzun bezala, ezta? Zu Ameli ipuinen jostune zara, ezta? Hori da, ipuinen jostune. Hori da. Zein da Ameli zure hitzetan? Nor da Ameli? Bueno, ez dakiten hainbertze aldiz errepikatu dutelako, baina Ameli azkenean da herriz-herri ipuinak kontatzen eta ametsak ipuinekin lotzen edo josten ibiltzen den neska. Eta, bai, hola definituko nuke ez, azkenean ipuinekin jolasten duena eta saiatzen dena
pertsonengan, bai haur, bai helduengan pixket sortzen magia hori eta herri bidaiatzen magia horrekin. Ipuin hauek zuk kontatzen dituzunak, zeureak dira, zuk sortuak edo originalak dira eta zuk moldatzen dituzu nolabait? Bueno, azkenean denetatik pixket egoten da, ez? Haunditzetan aipatu izan duten bezala, aurren kasuan badago pile bat material, arrasona gainera gaur egun, eta bai beti ibiltzen dut kanpotik harritako materiala, lantzen dugu. Beti azkenean ematen diozu zure ukitua, ez? Material guziei, ipuin guziei, eta gero ere bai nik sortutako propioa eta pixket uztartzen dugu biek helburuaren arabera. Zen dugu transmititu zein da publikoa, ze helburu badu ipuin kontaketa honek, eta horren arabera gaten gara material sortutakora edo guk sortzen dugu beharren arabera. Ze gai jorratzen dituzu zure ipuinetan, Amaia? Bueno, adinean arabera, baino beti badaude oinarri batzuk, ez? Eta gure ipuinekoa dutena berezitasun bezala da dena badutela helburu bat, ez? Batzuk badute helburu arras xumia eta bertze badute helburu batzuk sakonagokoak. Baina azkenean da ezkidetza lantzia, feminismoa lantzia, gaur egun gizartean aipagaitun gaiak edo gatazkatsuak diren gaiak eta pixket hoiei matia indargune bat eta azkenean modu sutil batean lantzia etikoak diren gai hoiek edo kezkatzen gaituzten hoiek, errango nuke hola orokorrian. Eta ze adin tarteri zuzenduak? Bueno, hasieran proiektua hasi nuenean, pixket aurrei zuzendutako proiektua izan zen, baina gero, hasi nintzen lantzen bertze adintarte batzuk, ez da direla inoikoak, hasteko 0-3ko adintartea, aurre hezkuntza ikasi nuen, eta momentu hortan sartu zitzaiten gogoak eta interesa adin horrekin jokatzeko, ez? 0-3 nola lantzen alda literatura. Eta, formakuntza batzuk jaso nituen, etxetik formatu nintzen, eta hasi nintzen adintarte horrei referentzia bat iten, eta materiala sortzen pixket adintarte hortako, ze hor bai badago hutsune handiagoko bat material aldetik. Eta gero ja ere bai hasi ginen lantzen pixket helduen kontaketak eta, ze gai, nola landu, ere bai, nera bezaroko gaiak ere bai, eta azkenean konturatu orduko bai hartzen aldugu landutugula adintarte posible guztiek modu batean edo bertzean. Batzuk hobe eta bertze batzuk, igual ez olako sakontasunean, baina bai landutugu. Gaztetxoen eta helduen tarte hori ez da hain ohikoa, ez? Ipuin kontalari batentzat. Ez dago hainbeste aukera, ez? Ipuin kontaleri bat kontratatzeko orduan, beti pentsatzen dugu aurrengan, ez? Bai, azkenean nik konturatu nintzen, pixket mundu honetan sartu nintzenean, beti izan naiz arras literatur zalea eta beti irakurri izan dut haunditz, baina konturatu nintzen ipuinak bazutela kabida helduen artean eta haunditzetan infantilizatutugula ipuinak, mandiagu aurrukitu hoi, baina guk ere badugu aur bat barnean eta guk ere haunditzetan gauzek ez ditugu lertzen nahi bezala objektibotasun total hortan. Eta holakotan ipuinak nire ustez baliogarriak dire buelta batzuk bateko, irriteko, momentu batez deskonektatzeko gure rutinetatik eta gure paper hortatik dena egokia izan behar den hortatik eta disfrutatzeko eta nire ustez kabida positiboa duela eta ona. Aurrei eta gaztetxo edo helduei ere zuzendutako ipuin hauetaz gain, ipuin berezien edo obra berezien tartea ere baduzu, ez? Zer da hori, zer da tarte berezi hori? Bai, ertendatzen bezala proiektua pixkanaka hunditzen ganden zerbait da, nire semi erten alda eta alaba, eta erabaki ginuena da, izaten alzituela magnitude ezberdinak eta gure proiektua zenez guk nahi ginoen bezala manejatzen alginoela, moldatzen alginoela. Eta, lagun batek ONG bat ireki zuen momentu batean eta eskatu zakun bere ONG-an aurkezpena egiteko eta pixkat bere gatazkak azaltzeko ipuin bitartez. Eta momentu hortan ONG-a behar bereziko aurrendako zen, Perun, eta erabaki ginuen, nahi ginolein kontaketa bat jende unkitzeko, ez? Unkitzeko egitan, eta egitan sentitzeko horko errealitatea nahiz fantasia punto bat eduki. Eta orduan nire lankidea jadanik olaia zen, baina, pentsatu ginen berak pila instrumentu jatzen du, horien artean pianoa, eta pentsatu ginen
izan entzela arraspoire biolina ere sartzea. Eta orduan gure lankide berria sartu zuen taldean, Katrin, eta berakin egiten duguna da pianoa eta biolinakin obra bereziak gehien bat helduen dako. Eta gero, bertze berezi horietako bat, da azkenean hizkuntza, sorren hizkuntzan solasten duen neska, eta zeinu hizkuntzan, eta berak egiten duena da azkenean zeinu hizkuntzakin ipuin kontaketa bat eskatzen badakute, tortzen da nerekin, eta berezitasuna zein da, normalean olakotan kontaketetan patzen dela interprete bat, ipuin kontalariakin ez duena loturaik, eta momentuen interpretatzen du, baina gure berezitasuna da, lanketa bat dagolatzetik, eta hoi ere ikusten dela, ez, momentuan. Eta ipuin kontalari bat dela bera ere orduan. Bai, hori da zeinu hizkuntzan ipuin kontalari bat, eta gainera arrasona eta egiarran ilusio handitzez lan egiten duena proiektu honetan. Aipatu behar dugu ere, orain aipatu duzulako zuk, Olaia ere hemen daukagula, zure lankidea, platoan dugula, eta gero izango dugula berak gitarra jotzen du zurekin, ezta? Hori da. Ipuin musikatuak egiten dituzuelako, eta gero izango dugu aukera, ezta? Hori da. Zertxo itola entzuteko eta beri galdetzeko. Oso ongi. Weborria ere aipatuko dugu, oso weborri polita sortu berri duzulako, ezta? Eta, ez dakit duela zenbat, baina uste dut nahiko berria dela, ezta? Bai, wepak ez ditu bilabete orainik, eta, ere izan zen gure proiektuan parte, erabaki ginuen, hemen profesionalki ja pauso bat aintzinetitia, eta wepa ez inbertzekoa zela prozesio honetan edo lan honetan. Eta hor erabaki ginuen web bat sortzea, eta, pixket izatea gure lanan isla eta gure jarreren edo gure proiektuak usteko moduan isla bat. Eta uste dut lortu dugula, ez? Hoi transmititzea weban bitartez ere bai. Hortxe daude harremanetan jartzeko kontaktuak, gauza pila, argazki politak eta txukunak ere. Eta baita ikusi dugu xirrikituen jostunek izeneko atal bat. Azalduko diguzu hori zer den, Amaia? Bai. Erran bezala, proiektu hau, denbora nahiko laburrian egiaran, baina handitzen gandin den zerbait izan da. Eta hasieran ni bakarrik hasi nintzen, Ameli Ipuinen Jostunen izenakin. Eta egun batean Guadalajaran egiten da ipuinen maratoi bat, eta asteburu batez 48 orduz ez da gelditzen ipuinak kontatzez, ez? Orduan Espainia guztiko jende pila bat hortzen da ipuinak kontatzera. Eta anintzen lagunon batekin, eta bapatean ikusi nuen neska bat gitarrakin ipuinak kontatzen dara nuen, kristona da. Hau kristona da eta hau nik nahi dut. Eta nire herrikoa da Olaia eta musikaria da. Eta, proposatu nion proiektuan parte hartu nahi zuen, pixket esplikatu nion, eta lehenengoan normala den bezala arraro egin zitzaion, nik uste dut proiektua nondik norako akustia edo plasmatzea. Baina, gero hasi ginen lanean, eta iarran Olaiak eta nik badugu feeling berexi bat, arrasongi konektatzen dugu, eta erabaki ginuen izen propioa patzea gubiei, eta, xirrikituen Jostuna izena jarri ginen. Eta intzin eta zinen trikitixakin, gitarrakin sortzen, obra bereziek, musikakin eta azkenean euskal kantak sartzeko eta bertze ukitu bat mateko kontaketei. Ze zerbitzu pila bat eskaintzen dituzue, baina zeinetan sentitzen zarazu erosoen? Neri ipuinak kontatzea handitzu gustatzen zait, ofizio dut, hori argi dut. Orduen, neri edozein alorretan tailerrak matia handiz gustatzen zait, eta azkenean hain naiz hezkuntza ikasten, eta bai badut berezko, ez? Baina bai Olaiakin edo Katrinekin kontatzen dutenean, berexiago da, ze azkenean baduzu konpainia bat, ze lan nahiko bakartia da berez, eta gaten zara berakin kotxean, eta solaste dizue, eta botatzen duzu egirriek, eta tonteriek konpartitzen duzu, eta nire ustez, azkenean lanean edukitzea sentsazio positibo horiek eta bai apoioi da kristona. Eta hortaz, azkenean aixe komodoago edo seguro sentitzen zara normalean Olaiakin ditu eta Olaiakin gaten nahi iztenean, bai. Aurrezkuntza ikasi zenuela aipatu duzu. Bai. Noiz erabakitzen duzu ipuin kontalaritza zure ogibide bihurtzea? Sartu nintzen Bergaran, aurrezkuntzako goi maila egitera, pixkiat kasualitatez egiarran, eta han zautunen irakaslea zoragarria, Ana Carpintero, eta berak errantzatan ez, Amaia baduzu berezko ontako, zeba ginuen
ikasgai bat ipuin kontaketana. Eta errantzatan, Amaia, pentsatu duzu noiz bat ontara dedikatzea. Eta ez nuen pentsatu erran, inoiz. Eta hasi nintzen buelta batzuk maten, eta erran nuen, zeba ez. Eta hasi nintzen informatzen, eta hierretara puntatzen, eta erran egun batetik bertzera, aitei komentatu nien, eta ja hasi nintzen pixket mugitzen, eta erran suertea onditz izan dut, eta jende arraskatorrakin harpatu naiz, eta momentu batetik bertzera, ja nintzen ipuin kontalari konturatu gabe bezala, bai. Nondik mugitzen zarete? Bueno, hoi da ere bai bertzegai bat, bai dela garrantzitsua aipatzea, Gipuzko eta Bizkaiatik mugitzen gara gehien, eta Nafarroan badugu handitz mugitzeko, ze iduritzen zaigu Nafarroan bai bat dela beharrezkoa olako gauzak mugitzea, euskera mugitzea eta Nafarroko euskera mugitzea. Eta, bueno, aigara pixkanaka Nafarroan ere sartzen, gehien bat iparraldian, oinik Iruñerriara iristea kostatzen nahi zaiku, baina, bueno, uste dut dela pixkanakako lan bat eta ere bai ezagutze prozesu bat, eta nik uste dut hemendik gaintzein Nafarroan ere edukiko dugula gure leku, ez? Baina oraingoz hori da, Bizkaia eta Gipuzkoatik mugitzen gara gehien. Nahiz Araba ukitzen dugun eta Nafarroa ere ukitzen dugun. Trabak aurkitu dituzuen galdetu behar nizun, baina hau izan daiteke agian trabetako bat, ez? Nafarroan pixkat gehiago sartzearena, Iruñerriatik eta Beitira. Bai, azkenean, bueno, gauzak diren bezala, Nafarroan badagoen errealitate bat da liburuzaina handitzek ez dakitela euskeraz. Orduan, bueno, hau errealitate bat da, errespetagarria da, ze gaur egun arte egoerak izan direnak izan dire, baina bai nabaritzen duguna da, oiez, oinik kostatzen zaigula euskara jateak zabaltzea. Eta guk badugun filosofia da, bueno, kontaketak erderaz iten altugu, inatugu, ez du gezurrik errango, baina euskera indartu barra dela eta euskera iman barra zaiola zait, bultzada hoi, ez? Eta orduan, bueno, Nafarroan bai haunditzetan nabaritzen duzu ez dagoela interesik edo kostatzen dela kultura mugitzea. Osea, konparatzen duzu Gipuzkoan astero egiten duzte ipuin kontaketak kasi liburtegi guztietan. Hemen urtean lagunez gero txalotzekoa. Gauz horietan nabaritzen da ezberdintasuna. Zenbat diru ere bai ematen den kulturai, ze aportazio egiten den, bueno, nabari da. Bueno, hortxe orduan erronka duzu, ez da? Bai. Horrengo erronka. Hilabetero gainera, ikusi dugu ere hortxe webgunean, publikatzen duzu ipuin berri bat, ez da? Ez da lan makala orduan, ez? Bai, hau izan zen proiektu bat, bertze olaia bat dago nire bizitzan, olaia Andueza, nire lagunon bat da, Iruñakoa, eta pixket hasi nintzenean planteatzen ipuin kontalari izan nahi nuela bai edo ez, bai idazten dituen ipuinak eta irakasle honi pasatzen izkion, eta hartzen zaten jo, gustatzen zaizkit pila bat edo ez, edo bueno. Eta proposatu nion olaia, ez, jo olaia. Inbartu nik ipuinak, inbartu zuzu marrazkiok, ze arrasungi marrazten du, eta aurkeztu argara lehiaketen batera, edo bueno. Eta bai nahiko murritza da lehiaketa formatua modu ontakoa, baina, bueno, weba egitean nuen arras argi nahi nula proiektu horren isla bat ere bai egotia webian, eta gainean ustez kristona da ze badu marrazki propio ipuinak originalak dire, eta gainera olaiaketanik, olaia nire musikaria intziarteketanik musikatzen dugu eta grabatzen dugu audioz ere entzuna izateko. Orduan, ustez material ez ezaguna da oinik, ze weba berria da, baina potentia dela. Eta gainera gai diferentiak lantzen dugu eta modu arras politetan ere ustez. Marrazki horiek eta audio horietako batzuk ere web horrian zintzilikaturik daude, ez da? Da, honeko hiru daude, 2 hilabete gaten dugu, hasi ginen 2 ipuin publikatzen pixket betetzeko almazen horiez, eta orain hilabetero igoko dugu ipuin bat. Eta gainera egiten altzara, arpidetu edo arpidedun, doainik dela, eta hilabetero abisua bidaltzen datzute ipuina igota dagonean eta entzuteko pres edo irakurtzeko pres dagonean. Egiten dituzun ipuinetan kritika erabiltzen duzu? Kritikoa zara? Bai, eta ipuin horrek esku handitz pasten du. Eta ipuin batzuk gustuz idazten dut eta bertze batzuk helburu potentiago batzukin, ez? Eta oraingoz adibidez nire aurkezpen ipuina dago,
gero bertze ipuinak lantzen du euskal mitologia eta kantzerra, eta urrengo ipuinak, pixken lantzen duena da laguntasunetan zer rol ezberdin dauden, eta gaia edo azkenean mezua da maite zaitut errangabe zenbat aldiz zerten dugun maite zaitut eta batzutan ez gara konturatzen. Eta saiatzen naiz gai arras diferenteak lantzen, baina bai jendeik ezkatzen dionak edo bai bizitzan presentetuenako ederen. Eskaerak egiten dizkizuenean, edo pluralez ere esango dut, eskatzen dizute ipuin konkretu bat edo irekia? Segun horrek iten datzun kontratazioa. Liburuteiken normalean uzten datzute libre, edo aukeratzute obra bat, baina berdin zaie, ez? Azkenean, erten datzute zuk badakizu, zure esku. Zure aukera. Bai, normalean bai. Gero, adibidez, behar berezek duzten pertsonen elkartetatik deitzen digutenean, hor bai eskatzen digute, izatea pixkat, generoen arteko berdintasuna edo pertsonen arteko laguntasuna, lantzen duen gaiak, ezkidetza lantzen duena, eta holakotan bai, iten dugu igual espezializatuago, baino alare, gure helburuen barnean hoi lantzia denez, inoiz ez dire falta holako ipuinak nahiz ez eskatu. Normalean, ipuin bat, ipuin bezala kontatzeagatik ez dugu kontatzen. Beti, ipuin gehiene badute helburu bat, batzuk positiboa eta ertzen negatiboa, baina gure iritziz, baina gure ipuinak beti badute karga hoi. Noiz izango da zuen urrengo kontaketa? Bihar ingo dugu bi kontaketa bat dugu, lehenengoa da Erratzun. Erratzun egonen gara arratsaldeko bortzetan, eta, izanen da herri mailako ipuin kontaketa bat, eta pozik gaudez, baztanen, lehenengo alditakoa da, kontatzen dugula, hasieran baztanen hasi ginen, baina bai. Eta gero gauean bagazi Nafarroako bertso neguleku itxitara, 9 urteko aurrei ipuinak kontatzera. Eta, pixket, hoi bertzegiro berexiago batean edo intimoago batean. Zuekin harremanetan jartzeko, Amaia? Gurekin harremanetan jartzeko webgunea da modurik errexena, hor baduzu gainera betetzeko formulario bezalako bat, imprimaki bat, eta bidaltzeko guri edo bertzela zuzenean korreo bat, deitu Facebooketik, Twitterretik, Gaur egun ez dago aitzakiarik, ez da? Bai, ez dago aitzakiarik eta, modu batean edo bertzean nahiko erresa da gure zenbakia lortzea edo gurekin kontaktuan jartzea. Biharko emanaldi horiek baino lehen, esan behar dugu orain ere badugula kontaketa berezi bat, ez da? Bai. Olaia Intziarte gonbidatuko dugu, ez da? Hori da. Eta bere gitarra ere, eta ze kontatuko diguzu pixka bat? Erabaki dugu ipuin bereixi bat ekartzea, ez dena sobera ohikoa, baina, azkenean gure filosofiai jarraiki, nahi noan karri ipuin bat adin guztietako balio duena, ze ipuin batzuk adin guztietako balio dute, batzuk adosago gonen direta hartzeak ez, baina, eta, lantzen den gaia da heriotza. Eta aukeratu dugu ipuin hau, ze irakurri nunean ipuin hau maite mindu nintzen ez da neria. Eta, ez da, erten alda, nire ustez, eta Olaian ustez, da heriotza justuen azaltzen duen ipuina, edo nik momentu hortan heriotzakin bakiakin dituen modu batean, eta hortaz aukeratu dugu. Oso ongi, heriotzaren inguruko ipuin bat, ez da? Bai. Publizitatearen ondotik. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona hundiak. Pequeño comercio, grandes personas. 1960 Estafeta kalean bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak.
50 urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz. Eta iragarki tarte txiki honen ondotik, hementxe dugu gaurkoan ere Olaia Intziarte, bere kitarraz lagundurik. Arratsaldeon, Olaia? Kontatuko diguzu, zu abeslaria bazara ere, zure musika egiten duzu, baina badago ezberdintasuna, zure kabuz ibiltzen zarenean, edo Amaiarekin batera ipuin kontaketetan ibiltzen zarenean? Bai, badago ez, ni hasieran hasi nintzenean Amaiakin ipuin kontaketak iten, eta gainera aurrendako, gaina jakinik niretako aurre direla pixketola ez dakit soberarola remandu eta ez, aurrekin orden arras raro izan zen, hasieran egiarran, beti arras lagungarria izan da beti Amaian apoio aurrekiko erlazioi izateko eta ni pixket bigarren plano batean egoteko ez, baina eta, bertzaldetik musika, iten duten musika arras diferentia da, erran edut. Ipuin kontaketa bat akompainatzeko itun dutenean fondoko musika hoi, jakin barra dut pixken nola segitu bezala ipuinan ritmoa, edo nola moztu kantatzeko bertze kantu jakin batzuk eta hola normalean euskal kantak izan direnak, ez? Eta, pixket nahiko zaila izan zen Matia pauso hori ez, beti dutenetik, hau da, kantatzera edo nire kantak edo bertsuak edo, jotzera musika azkenean ipuin bat apaintzeko edo ipuin bat bideratzeko gauza jakin batzutara ez, orden bada diferentzia egirran. Oso adi egon behar zara orduan ez, bai aurrei, baita Amaiak egiten duenari. Zuri Amaia zertan laguntzen dizu Olaiak? Olaiakin dena da pollita dut hori da hola. Eta azkenean Olaiak musikakin transmitetzen du emozio pile bat. Eta ni beti erten dut, musika dagoenean badote aurra honditz ipuinetaz deskonektatzen dutena. Normalean izaten dire kontaketa bakoitzeko 3-4 aur. Eta honditzetan musika horrek iten die lotzea. Edo bertzi gabe ni beti erten dut, ipuinak dire gozatzeko. Eta ipuin kontaketa batean gozatzen baduzu musikakin, ipuinekin biharrian, haupazu, kotxek harpatu barra du bere lekue, bere momentu eta bere transmisioa eta batzuk igual musikak, ez da azkenean musikak eramaten gehiago ipuinak baino ez, edo ipuinakin batera musikak, orduan eretako bat bertzea ez dute inoiz jaten eta beti laguntzen dire bat bertzea iztait. Noiztik zabiltza Olaia Amaiarekin batera, elkarlanean? Amaiakin, Amaia proposamena intzaten duela, izan den dire 2 urte edo, urte terdi edo bai. Justo jo nuen, Elizondon izan ziren uholde potente batzuk eta erangitzuten txokotoko duzuan kriston almena ez, eta egin nuen horren urrena bete zenean, lehen da bizikoa, egin nuen kanta bat espreski bertan jotzeko ez, eta Amaiak usitzaten, eta egerran ez ginen sobera harremanik, ni Amaia naizpekin beti izan nahizola kuadrilako eta hola, eta egun hartan berian Amaia etorri zen eta errantzeten. Olaia, hasi naiz proiektu honekin, eta gustatu zein duzun, eta aber parte hartu nahi nuen edo bederen probatzeko, ez? Eta horren erran nuen, bale, enuen espero eta enakien zeta zeizen solasen, enuen hartu gauza sobera serio bat ez dela hasieran, bale. Ez, eta bapatien izan zen kriston salto, bapatien ja hasi ginen aurra intzinean patzen, eta nik eran, Olaia, non sartu zela. Eta pixke errarua ez, baina hasi ginen nik uste erran eta hilabete gutxi batzutara elkartu ginen. Eta segiduan, hasi ginen, hasieran izan zen pixketola egun nahiko eruak eta atxean eta ere bai lanian.
Adibidez, lehendabiziko emanaldiak iteko gaztetxean eta hola. Eta, bai. Bai, duela urte bat edo hartzen alda, ez? Bai. Ipuin batean baino gehiagotan kolaboratzen duzu? Bai. Batugu obra jakin batzuk elkarrekin eta Amaiak beraldetik iten du ere bai, baina badire obra jakin batzuk izena dutena, adibidez Amatxiren ipuinak edo Trikitilariarena edo helduen kasuen beldurrek eta hola. Eta obra horietan kolaboratzen dut eta da gehien lan dutugunek momentuz. Lehen ere aipatu dugu zuen web orri horretan atal baten izena xirrikituen jostunek dela, ezta? Eta horrek badu esanai berezia, zuentzat? Bai, azkenean xirrikituen jostunek da, erabaki ginen, azkenean ipuinek badute helburu bat eta da gure kasuen, pixket gizartean badiren utxune edo kasu honetan xirrikitu horiek, pixket jostia eta bertze nolabait gauza batzuk deseraikiz, bertze batzuk eraikitzia, ez? Eta, hoi. Bai, da gero, gomien baten buelta pilo bat izen nahi, eginoen izen bat, baina zinekin zen. Borobile, ez? Bai, borobile. Eta gero, azkenean, bai gara bi pertsona gure artean azkenean baten garela kariña hondiz eta xirriek erten da baztanenez, xirri eguan. Eta gero, gu eta kuadriakoa gara eta gure kuadria oso nahiko kitua da, enpera gustatzen zaigu ibiltzea leku guztietan eta salsa guztietan sartu gaude eta pixket izen horrek batzen zuen gu ginen guztio. Salserak, ez? Bai, hoi da, kitua gertatzen, kitua zaren, ze salsera zaren, beti alde guztietan, ez? Simpatia horrekin tala eta horren, nire ustez, bai, izenak itazakula pixket isla, ere ginen horrena. Joko polita orduan, ez? Bai. Oso ongi, gaur heriotzaren inguruko ipuin bat ekarri duzue, ze izen dauka? Berez, liburuen izena Jaki la muerte da, moldaketa bat delako, ezta? Espainolez da liburua. Baina, guk ez dugu izenik batu guk bertsonatu dugu, ze azkenean igual ez da beti sobera egokia izena badun zerbait izena kanbietzia. Beti ez, baina, eta hortaz. Bai, gainera da tradiziozko ipuin bat da, Irlandako uste dut, eta azkenean, berez tradiziozko ipuin hori hizkuntza honditzera pastu da, bieten artean erderara, baina berez inglesa da ipuina, eta, bai, berexe da. Oso ongi, Olaia eta Amaia, nahi duzuenean, hementxe xaloan, plazer bat izango da zuek entzutea. Bale, mila esker. Euskal Herriko, kostako, herri txiki batean, bizi zen Jak. Etxeberriatarren etxean, bere amarekin. Jak, mutil lasaia zen, isila, eta bere ama, goxoa, alaia, baina azken aldian, gaixo zegoen. Eta horregatik, egunero, esnatzean, Jak, beregana hurbildu eta laztan eta musu goxoz betetzen zuen bere aurpegia. Eta ondotik, gosaria prestatzen zion. Eta gero, hondartzara joaten zen, pasioan, olatuen joan etorriak ikustera. Orduak pasatzen zituen itsasora begira. Kresala usaintzen, bere hankak hondarretan galtzen. Eta orduan, egun hartan, norbait hurbiltzen ikusi zuen. Eta segituan ezagutu. Egun on Jak, non dago Etxeberriatarren etxea? Eta nore galdetzen dit ba? Heriotzak. Heriotzak. Eta nola dakit heriotza beharrean ez zarela lapur bat? Nola dakit heriotza zarela? Heriotza naizelako Jak.
Bariotza bazara? Eriotza zarela erakutsi beharko didazu. Badakit, eriotza bazara, haunditzeko kapaza zara, eta zeru guztia estaltzeko, mundua iluntzeko. Eta hantxe hasi zen eriotza, haunditzen, zerua betetzen, eta mundua momentu batez beltza egin zen, beltz bihurtu zen. Eta berriz ere, bere tamainara bueltatu zen eriotza. Ikusi alduzu, jak. Sentitzen dut, baina ez dut ezer ere ez ikusi. Hain beltz jarri da guztia, enintzela deus ikusteko kapaza. Eriotza, urduritzen hasi zen, haserretzen. Jak, esaidazu non dagoen etxe berriatarren etxea. Ongi da, esango dizut, baina hortarako lehenik, bertze proba bat jarriko dizut. Egin garraxi. Bertako mendiko harriak erori arte. Arrainak itxasotik saltoan atera arte. Eta hantxe hasi zen eriotza. Eta harriak erortzen hasi ziren. Arrainak saltoka. Neramak, beldurrezko historia kontatzen ere, holako joak egiten ditu. Badakit, azkeneko proba jarriko dizut. Eriotza bazara. Hemen dudan kaxa txiki hontan, sartzeko kapaza izango zara. Eriotza, iskin guztietan sartzen da. Eriotzak arna sartu, eta esan zion. Ongi da, jak. Eta txikitzen hasi zen, geroz eta txikiagoa egiten. Eta intxaur baten tamainako egin zenean, kaxan sartu eta preso gorde zuen jakek. Eta etxera itzuli zen. Eta etxe parean zegoela, leihotik begira jarri zen. Eta hantxe ikusi zuen bere ama. Ama, pozik esnatu zara gaur. Jak, gaur egun zoriontxua dut. Aspaldiko partez, bizitzeko gogoarekin esnatu naiz. Bizirik sentitzen naiz. Ospatu beharra dago, zoaz Jose Arakinaren gana. Eta eskaatu jozu daukan aragirik goxoena. Bazkari handi bat prestatuko dugu. Eta hantxe joan zen jak, Jose Arakinaren gana eta esan zion. Egunon, Jose, daukazu xolomorik goxoena eman. Ama, hobeto sentitzen da
Xolomori goxoena, Jak, ez dakizu gaur pasatakoa. Gaur egun arraroa da. Goizean labana hartu, zorroztu, eta zerriaren gana joan naiz. Eta labana sartzeran dindu, labanak salto egin dit eskuetatik. Eta berriz sartatu naiz. Eta berriz, eta berriz. Eta ez dut zerria hiltzea lortu. 40 urte daramazkit ofizioan. Lasai, Jose. Oiasku bat eramango dut orduan. Oiasku bat, oiaskuekin berdin. Urrutik heldu, fuerte, laban hartu eta zas! Burua moztu, eta berriz joaten zen bere lekura. Gaur egun arraroa duk, Jak. Senditzen dinat, baina ezingo dizut ezer ere zeman. Jak, etxera bueltatu, eta amari gertatutakoa kontatu zion. Senditzen dut, ama, gaur egun arraroa da. Lasaiak, hortura joan. Ekarri porru batzuk, azenario batzuk, eta zopan goxo bat egingo dugu, barrenak berotzeko. Eta antxe joan zen Jak, baratzeko azenarioak hartu eta... Barazki bat lurretik ateratzen zen. Ateratzen saiatzen zen aldiro. Lurrak indarra handi bat egin. Eta berriz hartzen zuen bueltan. Ama, gaur, egun arraroa da. Eta gertatutakoa kontatu zion. Lasaiak, beranduago jango dugu. Eta egunak pasatzen hasi ziren, bata bestearen atzetik. Eta denetik gehiago zegoen. Tristura gehiago, gose gehiago, zorri gehiago, arratoi gehiago, pobrezia gehiago. Eta orduan, Jaken ama, beregana hurbildu eta goxoki laztanduz esan zion. Jak, sentsazioa daukat. Azken aldian gauz oso arraroa gertatzen ari direla. Eta guzti honen atzean, zu zaudela. Ama, aurrekoan hondartzan nengoela heriotza agertu zen. Eta zure bila zetorren, ama. Eta nik ez zaitut galdu nahi. Eta kaxa batean preso daukat heriotza. Orduan amak semea goxoki besarkatu zuen. Eta musu bat emanez esan zion. Maitia, mila esker. Asko eskertzen dizut egindakoa. Baina nire ordua heldu da. Ez zaitut utzi nahi. Baina ezurrek min ematen didate. Nekatuta nago bizitzez. Eta nire ordua da. Jak, munduak ezin du modu hontan jarraitu. Aurrera egiteko ordua da.
maitia. Eta ez aztu, asko maite zaitu dala. Ez naularritzen azken orduan, arnasa galdu beharrak, bide xumea ez zitu arren, amilegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak, gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ardo berriak onduko ditu, mahastietan haien zarrak, gure oraina arrazoiturik, beste batzuren biharrak. Ez nau iluntzen baratzatikan, azken loreak biltzeak, muga guztien arrazoi bila, arnas gabe ibiltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loak baitakar, behin betirako biltzeak. Arratsaldeko argi betera, zentzu denak umiltzeak, amets betezko loa baitakar, behin betirako hiltzeak. Orduak pasa zituen, jakek. Itsasora begira, pentsatzen, negarrez. Eta orduan erabaki zuen. Kaix hartu, eta musu handi bat emanez. Eriotza aske utzi, eta zerua inguratzen hasi zen eriotza. Eta joan aurretik, jaken belarrira hurbildu eta esan zion. Jak, mila esker, libre uzteagatik. Orain, ez duzu lertuko. Baina ni, ez naiz gaiztoa, ez naiz txarra. Bizitza eta ni, txampon berdinaren, bi aldeak besterik ez gara. Eta orain, banoa, lan asko daukat egiteko, eta denbora gutxi. Eta etorkizunean, ikusiko gara, ordura arte, zoriontsu bizi. Eta irean joan zen. Eta jak, hantxe gelditu zen. Orduak pasa ziren. Eta gaualdera etxera itzuli zen. Eta etxera sartzean, hantxe topatu zuen bere ama. Bere gustuko aulkian jarrita. Bere soineko politena gainean zuela. Aspaldiko parteko irribarre ederrena ahoan. Hilda.
Eta hausia izan da dena gaurkoz, eskerrik asko Maria eta arratsalde ona izan. Baita zuri ere, Larraitz, aprobetxatu oraintxe ateratzen ari zaigun eguzki polita hau, eta bihar ere bueltan izango gara, ezta? Horixe da. Oso ongi, zuei ere eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donesteben. Eguberri hauetan zato itaroara. Moda, kirolak, osagarriak, oinetakoak janari denda zerbitzuak. Bertako animazioaz disfruta ezazu. Erosotasunean ibili itaroan. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historioak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Iruñako Aldezarrean Karrikiri denda, Iruñako Euskal denda. Bertan liburuak, musika, jostailuak, euskal musikako azken nobedadeak, haur literatura eta askoz gehiago. Euskal Herriko edozein txokotik erosteko aukera ere gure online dendan. Zatoz gurera, ongi etorri eta gozatu. Abenduaren 10an Los Tenampa eta DJ Nash. Abenduaren 28an DJ Jotatxo eta DJ Nash. Abenduaren 31an DJ Enkara. Urtarrilaren 8an Oian Bega. Hurbildu zaite. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea.